Bai? Arratsaldeon, ongi etorriak crossover jaialdira, 8. urtea du jaialdiak eta bigarren eguna, 8. edizionetako bigarren eguna hasiko dugu gaur ikusle gonbidatuan izango dugu Mikel Iarza, musikaria, kazetaria, Euskadi Irratiko esataria, baita oso zinemazalea eta telesailzalea ere bai. Arratsaldeon, Mikel. Arratsaldeon, Urtzi. Telesailtzalea ere bazara, egokitu izan zaizu gainera idaztea telesaien inguruan, baina ikusle gonbidatuan askotan egiten duguna da atzera egin eta pixka bat haurtzarotik eta hasita, baita ere gaztarotik pasa, nola izan den ikusle bezala nola bizi izan ditun telesaiak, nola izan den kontsumo hori, eta horregatik lehendabizi galdetu nahiko nizuke haurtzaroko telesaien inguruan, aurra zinenean eta Mikel, ze telesai eta zer ikusten zenuen txikitan? Bueno, berehalako erreferentziak dira Doraemon eta Shin-chan, nire belaunaldiko eta parean dauden askoren haurtzaroko, euskarara bikoiztutako telesail izarrak izan zirenak, oraindik ere kantatzen ditugunak, sintoniak, sarrerako doinuak eta dena buruzak izkigu. Eta gero Digimon ere oso presente egon zen, eta baukat anekdota xelebre bat, zeren lasartearra izan da ere Donostiara joaten nintzen ikastolara, eta autobusan jasotzen gintuzten, eta orduan Digimon eguerdietan ematen zuten. Etzen berdina Digimon gurasoen etxean bazkaltzen banuen, edo Amonarenean zen 3 geltoki nagusi daude lasarten, eta 5 minutuko aldea egon liteke batean edo bestean. Orduan Digimon tontorrean zegoenean, zer gertatuko zen zulo beltzekin eta hortxe, segun eta noiz igotzen zinen autobusera, gehiago edo gutxiago zenekien. Orduan gainera, telebista bakarrik konbentzionala emitintzen zenean, orduan ikusten zenuen edo galdu egiten zenuen kapitulua? Bai, ez zegoen bigarren aukerarik, etzen orain bezala, Dragoi Bola primeranen, edo online edo zein plataformetan ikusezakegula eta erdizka utzi eta geroxiago hartu ez momentu horretan, hori edo ez errez. Ondo, marrazki bizidunak dudarik gabe, haurtzaroan gure belaunaldiko askorentzat izan dira mugarri, baina gero gaztearoan eta adibidez unibertsitatera joan zinenean hor nola kontsumitzen zenituen telesaiak, gogoan duzu hori? Nola? Portatilean, DVD-ren bat izango zen, baina gehientsuenak, oraindik streaming plataformarik ez zegoen, orduan legalitatearen limboan edo nolabait, ezta? Pirateatuak asko? Bai, ez dugu ezurrek esango, ez naiz bakarra ni, eta, online streaminga edo online ikustitezkeen hainbat orrialde zeuden, ezta? Eta orrialde horietara joaten ginen asko eta asko, nik gogoan dut unibertsitate garaian ikusi nuen lehen telesaila Prison Break izan zen. Orduan, La Sextan esango nuke estrenatu zela bere garaian, telebista berri hori estrenatu zenean, baina, beranduxiago harrapatu ninduen ni, eta, zeharo engantzatu nintzen horietako bat izan zen, eta gero, Walking Dead, Game of Thrones, Sons of Anarchy, baziren telesail batzuk, jende askok, ez nik, baina dauzkat lagunak, goizaldeko 4, 5, 6 iristera, esperoan egoten zirenak, estatu batuetan noiz emitituko, berehala zegoelako jada online ikusgai, edo orduan, hortxe, astez-aste ikusten genituen telesail horiek, irrika handiz, eta gainera unibertsitate garaian, lan profesionalaen garaian, baino denbora libre gehiago edukita ere, telesailak irensten genituen goiti bera. Ondo. Hor zaletasuna, zinemarena ere bai, noski. Hor, ez dakite, nola azkeneko urteetan bat egin duen zure zinema zaletasunak, hau da, pelikula asko ikusi, eta telesailak ikustearena, ze 5-6 urtez ere berrian aritu zinen astero, telesailen inguruan idazten, orduan hori nola eraman duzu urteotan? Xelebra da, hain justu hitzaldi hau datorrela, kolaborazioa amaitu behar dudan honetan, eta zeharo deskonektatuta nago telesailen mundutik edo aktualidadetik, oraintxe Urtzi. Pentsa, marka da,
pasaren urtean 40 gora telesail ikusi, astez asteroko nobedadeen segimendu horretan, eta aurten 3 hilabetetan adolescentz bakarrik ikusi dut. Adolescentz, baina hori jende guztian ahotan dago, Bai. esango jazu, ze irutu zaizun, adolescentz. Ikusi beharreko telesail bat, gomendagarria, zalantzari gabe. Asko hitz egiten da formaz, plano sekuentzian errodatu dutelako goitik bera, baina, mamia ere, historiak erakusten dituenak, eskola girokoak, familia esparrukoak, ikastetxekoak, quorum bat dago, ikaragarrizko telesaila dela, batzuek exageratuta daudela, esparru batzuk exageratu dituztela, esaten dute, nik ikusten ditut, hemen ikastolan bertan ere ikusi edo guk ezagutu ditugun gatazkak erresumatuko historio bat da, baina nahiko unibertsala eta gizatasun handikoa, orduan gomendagarria, 4 atal, eserialdi batean edo bitan. Eta institutuetan ere proiektatzeko modukoa irutzen zaizu? Hori ari dira aipatzen? Bigarren aldiz ikusi beharko nuke nik uste holako iritzi baterako, zeren orain ari dira asko txalotu da aurrena telesailaren apustu formala, baina gero ere bigarren irakurketa dauka ze representazio egiten den. Eskola giro horretan ze jarrera nabarmentzen diren, igual batzuk nabarmenduta daude buliak edo abuso joienak eta gero beste sensibleago batzuk ez, eta representazioak ere ardura bat dauka, hori ikusiko dutenen kiko, ez da? Orduan, eskolaetarako igual hezkuntza alorrean galdetzea hobe urtzi. Ondo. Bai, aurreko esan duzu, aste ibiltzen zinela telesailak ikusten, errenkadan, eta jende gehienaren aurretik ikusten zenun, eta hori ze sentsazioa zen, ze oso desberdina zen, aurretik astero kapitulo bat ikustea, edo astebetean kapitulo guztiak ikusi, eta gero idatzi, lan hori nola eraman zenuen zuk? Egia da, igual hori dela ezberdintasun nagusia zeren, unibertsitate garaian, hainbat telesaila astez aste jarraitzen genituen bitartean, berrian hasiera hemen hasi nintzen 2 astez behin, eta gero asteroko maiztasunera igaro zenean, astero telesail berri bat, eta orduan, ez daukazu jarraipena egiteko modurik ere, astez aste emititzen bada, ezingo duzulako erritmo horretan ikusi, aldez aurretik pasatzen badizkizute, irentsi itzakezu 8 atal kolpean, ezta? Baina batzuetan denborarik ere ez, edo astero estrenatzen dien telesail guztiak ez dira, inonak, akaso ez dute merezi 8 ordu, pelikula bat ikusi eta asteroko nobedadea idaztea, energia pixka bat gutxiago da, 8 atal ikustea, ez dakit zer esan, batzuten privilegio ere bai, akordatzen naiz, Eraztunen Jaunaren Rings of Power estrenatu zen horretan, screenerrak eta horrez aldez aurretik bialtza dituzte, eta dagoeneko ikusgai daukazu eta bar, eta orduan, telesail osoa hor eskura dukitzak dauka abantaila hori, baina ez dakit ze esan urtzi, galdu naiz pixka. Baina ez kezkatu horrekin, baina bai pixka bat nolabait ere kontsumoa ere, iritsi zela momentu bat zure lanaz aparte, baizik eta zure inguruan ere, aldatuko zena asko, hau da, astez aste ikustetik, jendeak ja irentsi egiten ditula, eta azkeneko urteetan ja plataformekin eta telesailak dana atal guztiak batera jartzearekin, maratoiak egiten dituna, hori pixkate zuk nola bizitzen duzu? Nik uste gaindosi bat dagoela, eskaintza ikaragarria uholde horretan, nik neuk aktualidadea jarraitu behar horretan, lehen urteko 43 telesailetatik igual herria gelditu zaizkit amaitu gabe, zeren telesail bat ikusi, hortaz idatzi eta hurrengo astean beste telesail bat, orduan ezin diozu erritmo horri eutsi, eta uste dut ikuslea ere dagoela kondenatua horretara, zeren nobedaden zerrenda ikusten baduzu, ikaragarrizkoa da, asterokoa, horri kriba bat egiten diozu, edo lagundu dezakete akaso, kritikariek, informatzaiek. Galbaea egitea. Bai, hori da, telesail txukunagoen gana errazago iristeko, baina gero Netflixen sartzen da jende asko, eta
Netflixek ez botatzen dizu hor bere propaganda, eta orduan ja sartu zara adolescentzen, ezta, edo Baby Reindeer lehen urtean, edo denak kontu beraz zitzeiten ari dira, eta akaso etzen nuen ikusi nahi hori, edo akaso beste zokoren batean, beste plataformaren batean proposamen alternatiboak daude, ez dakit. Hori gero egia da baita ere egiten zenuen zerrenda bat, urtero telesail kuttunenak edo izan zenituenak, eta gogoratzen naiz 2021ean Amazon Prime Videoren telesail bat, niri ere asko gustatu zitzaidana, gogoan duzu? The Underground Railroad hortu hori da. zara, ez? Ze iruditu Barry zitzaizun hori? Jenkins. Oso ona. Bueno, lehenik eta behin Barry Jenkins delako, ez? Zuzendari, sortzaile, buru pentsatzaile nagusi, ez? Telesail horren atzean, Moonlightekin Oskarra irabazi zuen Barry Jenkins, eta nik uste balio nagusia merezi duena telesail horrek dela, apustu zinematografiko handia daukala, ez? Ze telesailen molde honetan ere, azkenan telebistaren forma, ez da zinemarena, iraupen aldetik, ez? 40 ordubeteko, ez? 40 minutuko atalak, kontaketa zatikatua, eta forma bera, pantalla txikirako egindakoa da. Orduan planoak itxiagoak dira, ritmoa bizkorragoa, eta The Underground Railroadek egin zuen justo kontrakoa. Pausaje handia, sakontasunezko eszena luzeak, pertsoneekin denbora luzez egon, eta Arrazismoaren gaiare bai, bai. esklabu beltzena. Baina teknika aldetik batez ere, plano sekuentzia luzeak orain adolescentzekin hain komentatuak direnak, argiaren trataera, beste zerbait eskaintzen dute, eta esango nuke horregatik ere nabilela orain telesailetatik deskonektatuago zineman, pantalla handian topada daitekelako, eta agian gaizkiago telesailen kulturari buruzko jaialdi batean hau esatea, baina nik oraintxe bertan zineman topatzen dut telebistan horren beste ikusten ez dudan apustu artistiko ambizio handiagoko bat. Baina hala ere, seguru badaukazuela gomendatzeko telesailen bat ez dena gaur egun asko aipatzen, garai bateko telesail kutunen bat, klasikoren bat, nabarmenduko zenuken. Bueno, klasikoak gero hitz egingo dizuetenik baino beto Twin Peaksei buruz, Nacho Vigaldondok eta Borja Crespok, orea bidatez, haien aurretik hemen egotea, ze Twin Peaks bada ere asko markatu nauen eta nire inguruko markatu gaituen telesail bat, David Lynch oso zinematografikoa da, orduan telebistarako egin zen, baina ideiak tartean daudenak beste esfera batekoak dira. Areatzerago jota, justu orain egunotan buruan neukan The Prisoner. Hau da, Simpson darrek ere parodiatu duten telesailetako bat. Hori aspaldiko da. Bai, 79 esango nuke. Bola zuri handi batek jazartzen du Britainiar inteligentziako agente izandako eta erretiro hartutako gizon bat, erretiro hartu duela eta gaseatzen dute, eta agertzen da irla misteriotsu batean, irtenbiderik ez daukan irla misteriotsu batean. Berak ihes egin nahi du, baina bigarren zenbakia number 2 izeneko gizon batek, ahots misteriotsu batek esaten dio ezin duela ihes egin, eta bueno, da horrelako distopia aitzindari bat, potereari, kontrolari, disidentziari buruz gauza asko esaten dituena, eta ez dago inongo plataformetan, orduan hor bai Blu-raya erosi edo kolekzionismotik tira nolabait, ikaragarri ikustea merezi duenetako bat gomendagarria. Zenbat denbora ditu? Bakarra, 17 atal ditu. Eta ez dakit gero bereziren bat dagoen hor tartean, baina esango nuke hori dela. Gero remake bat egin zuten duela urte batzuk, nahiko eskasa. Gomendagarriena da The Prisoner klasikoa, bai, zalantzari gabe. Ongi. Gero, zu kazetari zarela, kazetaritzarekin lotutako telesailen artean, baten bat nabarmenduko zenuke? The Newsroom da igual erreferentziazkoa, ez? Ze asko daude kazetariak ageri dira thriller politiko askotan, baina kazetaritzaz
horrela nagusiki edo ardatz gisa hitz egiten duen telesail erreferental litzateke The Newsroom, eta kasualidadea zeren gaur sare sozialetan, ona etortzean ari nintzela, agertu zait The Newsroomen lehen eszena, eta bertan, ez nago seguru telebista kate bateko lantaldea da protagonista, eta telebista horretako buruari da aurkezleari galdetzen diote, unibertsitatean daude, 4 kazetari, eta irakasle batek galdetzen du, zergatik esango zenukete Amerika dela munduko herrialderik onena? Eta beste 3 kazetariek zuzentasun politikoaren bueltan esaldi oso derrak esaten dituzte, eta gure protagonista The Newsroomekoak dena hankaz gora jartzen du, eta esaten du inolaz ere ez, Amerikak gerrak finantzatzen ditu, Amerikak obesitatea eta kartzelak eta denetarik ez, eta arrazismoa, eta zerrenda luze bat egiten du, olako xake bat botatzen dio ez, sistemari, hori da bia puntua, eta gero The Newsroom da, niretzat bekadun nintzela, irratian sartu berritan, erredakzioan ikusten nituen joera dinamika batzuk ispiluaren aurrean ikusteko telesail bat ere, ilusionatu ninduen telesail bat. Euskal Irratiko erredakzioan. Bai, akordatzen naiz, justo Maider Segurolarekin bekadun nintzen ordu hartan, elkarrekin joaten ginen redakzioa, eta esatzen bida, Maider, ikusten dut hau, ez nolabait, telesailean ikusten nahi naizena, fikzioan ikusten nahi naizena, hemen ere ez, tirabira biek ez, enfokei buruzkoak, lan baldintzaien ingurukoak, gauza asko, hauteskunde kanpainak, amodioak ere bai, redakziokoak, gauza asko. Aipatu duzu, hor, Amerikako Estatu Batuen zerrenda hori, eta zerrendetaz ere aipatzen da, urteko zerrenda aipatu dugu, baina zuk uste baduzula ere zerrenda bat telesail asko dituzuna apuntatuta, ez? Bai, nire friki bat naiz, bai telesail zinema ez, kontu guzti horien oso zalea, eta telesailak ikusten hasi nintzenean, ordu hartan, zeuden hainbat orrialde esaten genuen online ikusteko aukera ematen zizutenak, baina gero desagertzen joan dira, gero beste plataforma batzutan ere apuntatu zen ezaken ez, atal hau ikusi dut, urrengo ere bai, eta hor gogorarazten zizun Mad Men, 4. denboraldia, 10. atala, hor zaude ez, berriz ere itzultzen zaren. Oena izera Mad Men ikusten. Hori da, bai, atzeratua nabil, nahiko atzeratua, baina, beste atzeraturik baldin bada gela honetan, biziki gomendatzen dizuet, ze bada, kasi estintzioan, desagertzear dagoen telesail estilo baten ikur, ez dakitola esan genezaken urtzi, antieroia protagonista, baina batez ere, 7 denboraldiko, arnaz luzeko telesail bat, non pertsonaia bate daukan, hain justu zineman ez daukan aukera hori ez, zuri beltzen arteko gris guzti horiek garatzeko pertsonaia ezberdinak ez, historio koral bat eta tema askorekin jorratzeko, orduan gozatzen ari naiz menze. Orain azkeneko tendentzia dena dira ez, telesail laburrak, eta berehala irentzi eta hurrengo astean jazarra da, eta beste zerbait esaten nahi ginen ez? Eta beste zerbait galdetu nahi nizun, baita ere ez dugu hitz egin euskarazko telesaien inguruan, eta zein da hola euskarazko telesaien artean gehien gelditu zaizuna hor sentimendutan edo zure bihotzean? Euskarazko telesailak, gogoan dut gurasoen etxean pasio handiz jarritzen zela Balbemendi. Garai batean misterioagatik eta ez hortxe ze gertatu ote zen hor arbol artean, iluntasunean eta baina nik igual ilusioz edo gogoan daukana da Martin telesaila. Ez dakit irratia ere hor tartean zegoelako edo, subkontzientean edo, baina eguneroko horiek ez, bulegokoak, familiakoak, ikusiko nuke berriz ere... Egun atal dira, Egongo da primeranen, alakoren batean, ez dut ariketa hori egin. Gustura ikusiko nuke, gero egia da, egon zela urteren bat, non EITBek ez, apustu iruko hitza egin zuen, okerrez banago alardea, altsasu eta... Ondarrauak. Ondarrauak ez zote zen beranduxago izan, urte hori izan zen.
baina betikoa ez, gero, bueno, basamortu bat, handi bat dago urtero, batez ere helduentzako fikzioaren alorrean, ulertzen dut goazen eta tankerakoek daukaten balioa eta jende asko gainera nabarmentzen dutena, euskal kultura edo musikaren sustapen horretan, baina helduen fikzioan ez dakit, tristea da nik uste, edo nire iritziz, Cristobal Valentziaga izatea Euskal Herrian ekoitzi den telesail honena, edo txukunena, bai faktura formalean, bai... Ez dakit, nazioarteko hainbeste uholde daukagun honetan, langa nahiko altu dago, orduan hemen beste zerbait, zerbait gehiago merezi genuke, denok. Atzo solasaldi batean aipatu zuten desagertuta telesaia, maiatzaren 22an iritsiko da hori primeranera, eta hori ikusi beharko dugu, eta espero ezagun ere, iritsiko direla gehiago, zuk aipatzen duzun bezala, behar ditugu euskarazko telesai gehiago, ezta? Bai, eta, bueno, oraintxe bertan nolatua badago, nolabait hizkuntza gutxituen legeak, Espainiako Kongresuan onartu zenak, behartzen ditu plataformak, bikoiztera, azpidatziak euskaraz ematera, fikzioa egitera, pizgarri fiskalak hortxe daude, zinemarentzako, ezta, lurralde denetan, hegoaldean, apustu instituzional handi bat egin da oraintxe bertan, biztan jarri dute beraiek lehen lerroan, orduan, zinemarako den berdina izan liteke telebistarako ere. Zerua hauak ere aurten iritsiko da, eta ikusiko dugu etorkizunean, agurtzen joan behar dugu, bihar... Amaitu da? Bueno, azkeneko aipamena, zu Euskal Irratiko esatari bai pasa saioan zabiltza, horixe da. Bihar arratsaldean ere, uste dut, lankideak izango dituzula crossoverren. Asteazkenero izaten da zerikusi tertulia, zinema eta telesailien aktualidadekoa, eta esango nuke 3. urtez segidan crossoverrera datorrela bai pasa, eta han izango gara mikro askoan eta galderak egiten. Eta ikusle gonbidatua atalean bihar Euskal Irratiko esatari bat, Joseina Etxeberria. Joseina, mi esker, Mikel, denagatik, plazer bat izan da. Berdin urtsi. Jarraituko dugu zure zerrenda horretako telesailetaz eta hitz egiten eta zinemaz ere. Zela burra, penaz gelitzen naiz. Bueno, gero ikusiko dugu Twin Peaks hemen pantaila handian. Eta, bueno, esan bezala, gero Twin Peaksen txanda izango da, eta bihar ikusle gonbidatua tartean Joseina Etxeberria. Mila esker eta hurrengora arte.